Gaur egun aldaketa klimatikoek izango duen eragina ekosisteman argia dago, baina aldaketa klimatikoak ere izango du eragina geologian. Adibidez, planeta osoan temperatura igotzen danean urtuko dira mendilerrotan dagoen gela eta lurra, eta noski Antartian dagoen elurra ere. Horrek nunbait kentzerakuan egingo du deskonpensazio plaka litosferikoan, eta horrek noski lurrikarak eta plaken mugimenduan jituak egongo dira. Beste eskala mailan, adibidez txikiagon, ikusiko dugu itsaslabarretan orain ekaitza ugariago izango dira, eta horrek egingo du nunbait itsaslabarrak atzeratzea, eta gainean bizi diren jendea eta gainean dauden eraikinak nunbait erori egingo dira. Beste eskalan hidrogeologiaren eskalan adibidez itsas mailaren igoeran egingo dana izango da ura gatzatua sartzea abastezimiento sareetan, eta horrek ere nunbait eragina handia izango da. Eta bukatzeko, interes geologiko duen puntuak ugaritan jartzen dira itsasabarretan edo hondartzatan. Ura igotzen baldin bada, itsasoaren maila igotzen baldin bada, hori dana desagertu egingo da.